Ondak izan bezalaxe, Zarautz eta Zarautzek, Zarauztarrok urteko ekitalirik oso berezia dena eta berezien egitereko batekin esango dio, esan bezalaxe, agur aurtengo udako programazio hori eta turismo bulegoak eta Getaiko txakolina jatorrizko izendapenak antolatuta match bilketaren jaialdia ospatuko du larunbat hontan. Guretzako aspalditikan 1980an hasi zen txakolina eguna ospatzen eta ja azkenengo 10 urte hauetan iraileko 3. larunbatean txakoline eguna eta bilketari lotuta Euskal Asteko ekitalitetikan kanpo oso egun berezia. Match bilketaren beraz 10. jaialdia izango du larunbat honetan. 10 bisita gidatua natura eta txakolina. Bisita Talaiberri txakolindigetik hasiko da eta Talaimendiko itsas labarretik ibilaldi bat egingo da, gure ingurua eta txakolin prozesua nolakoa den ikasteko eta jakiteko. 11 kalejira txistularioekin herrian bueltaka. Eta 12 lehenengo muztioaren aurkezpena Legezar enparantzan. Zarauzko udaletxeko plaza hontan, aurrekaldean, match bilketaren jaiko ekintza nagusiena edo importantiena izango dugu. Andoni Egainak eta Sebastian Lizasok bertso saio bat eskainiko digute. Eta Iratzarri dantza taldeak otsote baten laguntzaz, txakolin dantza dantzatuko dute. Urtero omenaldi bat egiten da, eta pertsonak elkarteak aukeratzerakoan aurten bereziki horrelako momentu bat hartu dugu ondo betatzeko nori omendu. Eta hortan aurten aukeratu ditugu 2 pertsona, 2 zarauztar guretzako oso berezia direnak Zarauzko turismo bulegoaren ikuspuntu batetikan. Biak ez bakarrikan txakolinarekin lotura oso importante bat daukalako, eta horren txizpikatuko dut, baizik eta baita herrian urtean zehar ekitaldi askotan parte hartzen dutelako eta beraz pertsona bezala ere izugaizko implikazioa dokatelako. 2 pertsona beraz omenduko dira egun hortan eta bereiekin egingo dugu gaina topa lehenengo mazte honetan. Bat, Zoazubide izango da, Jose Mari Zoazubide omenduko dugu. 26 urte hauetan Euskal Jaiak aurrera eramaten, karrozak batez ere antolatzen, izugaizko lana egin duelako. Errez esaten da 26 urte eta ez bakarrikan Euskal Jaietan, baizik eta baita bere auzoan lan oso bikaina egiten duelako eta oso pertsona konpromiso handiko pertsona delako. Berak oso gustora hartu du omenaldi hau eta berari egingo diegu. Eta nola ez, da bigarren pertsona, guretzak oso berezia dena, baita Romero Amestoi, amentzen nire ondoan daukana. Kerkila jatetzeko jabea eta beha izan zalako, guain dela 5 urteia, menu bereziak antolatzen hasi zena. Eta zer da hau, ondak izuen bezalaxe, Kerkila Enea, Zazpi, Kuliska, Egoki, Txikipolit, Lagunak, restaurante horietan, egun hortan ere, oso menu bereziak prestatzen dituzte, txakolinarekin egindako platerez osatzen dute menu oso berezi bat, nik esango nuke gaina oso presio on batean, 19,5 eurotan, menu oso ona. Nola ez, bigarren ardi txakur txapelketa bat ospatuko dugu, hor San Pelaion, Inurritzan, Kortazar inguruan. Ondak zuten bezalaxe, Kortazarro zelai berde bat dagona, Bartolo jatetxe inguru hortan dagona, antzi izango da ardi txakur txapelketa. Guain Luis Eizarrek esplikatuko du hobeto. Aurten bigarren ardi txakur txapelketa esango da, ikusi jaz, hemen esan duen bezala, jaz gauza lehenbizikoa zan eta arrakasta handia esan zan, egualdia ere bait, egualdia laundu behar diu, eta egualdia launtzen baiu, lan on bat eiteko asmoan gabez 6 ardi o 6 hartzai, 6 txakurrerekin. Orduan guk atxarte elkartekoa gea, soziede bado, eta atxarte elkartia da arditxako txapelketa antolatzaileak. Euskal Jaurlaritzarekin baimena eman ziun 2000 eta ondala 10 urte eta
Eskolerri Gipuzkoan eta Bizkaian eta Alaban eta Santander ere juten gira eta hor gabitza. Eta hola egin nahi dugu. Orduan, hemen 6 txakurrak, esango diaz, Inazio Etxeberria Azpeitikoa, Manuel Gorriti Aizana Zabalkoa, Josian Ormazabal Gaintzakoa, hau da berez bat, hartzaia. Beste danok postizua geha. Baina hau hartzaia. Jose Antonio Elordi Marginakoare, bai. Geo Pello Segurola, hemen Josea Barrizabala gadakau programa, baina honek gurasuak urrezko izta jaska desde 14 eta Pello Segurola dator aurten aian, abostuen lehenbiziko igandian Gipuzkoako txapeldun izana. Eta gero, ni neu. Eta zeiten hasiko da, akaso zeirek eta laurden da, baina inguru hortan hasiko da, eta usten deu gauza eoki bat esango ala, eta hor gabitza. Lehen biziten da, sorteo baten bitartez egiten da, zeinek erten lehen bizi eta zein gehora. Hor bentaja pixkate goten da, lehen bizikotikan azkenengoa. Zergatikan, lehen biziko txakurrak lana askorket join behar du, arditze bizitioa bez, eta lanak join behar du gauz egiteko. Eta azkenean jutnan txakurrak, pues, arditza bea pixka badakie, nondi barrona jun, eta errazo lana ematen jo hartza jaita txakurradik. Orduan lehenbiziko lana esango litzake, bandera jartzen dira, 3 metro terdiko bueltan, esker eskubi, eta hartzaiak egin behar du, txakurra iain du, 2 bandera tarte oitatikan jutia. Hortigan ertentzen dunak, puntuazio galtzen due. Eta geho, hoi dana pastakoan, bere arditza gartu bihartu, zure aurrea karri behar du, aurrea, zure kontra, eta zure aurrian donian, orduan, juezak esaten du, eskubiko esitikan, o eskerreko esitikan pasa bardan. Hortako dabe, 7 minutu. Eta hoi dana pastakoan, jueza beak esango, o lautxakur bigarren lania jungoia, o dana jungoia. Bigarren lana zer da? Bigarren lana da, hau baino pixka komplikatuo, zerregatikan. Ardiak egoten dira iskina batian, eta geho ardiak boroil batien sartu behar due. Baina, ara sartzeako gauza garantzitzu hau da, iramer zaten due, aldan zuzenena, ardiak hartu, eta regla bat zela zuzenean. Eta geho, han sartu. Zerregatikan, ardiak hartzen ba alde batetikan, zuena karri, eta geho horreatu, direzioa kanbiatzen da, eta ane puntuazio galtzen due. Eta hortako dao 6 minutu. Eta hori zen da, gure lana. Baina, hans ardila sartu bakarrik ez da, sartu, eta geho handik ate imerdu txakurrak. Hortzak aiten baure, puntuazio galtzen due. Ez da hortzak egin biharrikan. Eta lan txukun bat iten ba, pues, juezak erakitzen due, gora bera. Hau zen da gure lana.